Gaur, Euskararen eguna. Aldiz, egun guztiak izan daitezke Euskararen eguna. Egun guztiak eta pertsona guztiak behar baititu Euskarak. Behar ditu haurrak, gurasoak, guraso ez direnak, irakasleak, jangela eta eskola kiroleko arduradunak. Behar ditu Euskaraz etxean, eskolan, kalean, euskaltegian ikasi dutenak. Behar ditu aho bizi eta belarri prestak. Behar ditu hemen eta han jaiotakoak. Gaur, Euskararen nazioarteko egunean ez ahaztu, guk nazioartea eskolan dugula. Eta Koldo Mitxelena Elizaltek Euskarak batzeko lan egin zuen moduan, Koldo Mitxelena herri eskolak Euskaran batu nahi dituela munduak. Euskara da zubia, gu ere bagara.